Negua ate joka daku dagoeneko, alde batera itxi ditu egun bero horreik eta ja igarten da, ja hotza, txamarria jantzita, eta neguak batera zer dator? Ba, neguko barazkixak, neguko produktuak, eta horreik ezauketara etorri gara zeintzu dian, konsumiten dianak, eta hortarako Jon Ruizekin okin egin ju hitzordua hemen Izurtzan gauz, Bizkaixan, eurak bergararrak eta arrasaterra dira, eta kontauko osku Jon Ruizekinok, zer dan eurak apatzen dauena, zer dan eurak ekoizten dauena, eta zeintzu dian, sasoi hontako barazki nagusixak. Goazen egutegi barrura eta beak kontauko dosku zer dakon esku artean. Egun on, Jon. Hemen ikusten zaitugu azelga goatzen, azelga beste batzun artean, pentsatzen dut, neguko produktu horrek izango diela, baina bueno, zuk azalduko dituzu. Zeintzu dira, negurako landaketan dian produktu horrek, barazki horrek? Bueno, momentu honetan neguko produktua gu dauzkaguna behintzat, azelgak, espinakak, lettxugak, invernadero barruan be eduki aldie, eskarolak, gero kanpoan normalean ukitzen die porruak, nik uste dut porrua dela igual, gure inguruan, produktu izarra, negukua, eta gero asa familixako danak, bai izan, hazia, asa gorrixa, brokolixa, asalorak, bruselasak. Pentsatzen dut batzuk negutegi beste batzuk kanpoan, izango dala baita neguak, dakarren hotz horrei aurre egiteko, ez? Hori da, batzuk igual hobeto aguantatzen da kanpoko girua eta beste batzuk, eroso dare invernadero barruan. Zeintzu dira gehixen konsumiten dian produktu gonik, esan duzun honi danetatik, aipatu duzu, porrua, dala izarra, baina bueno, porrua beste batzun artean izango dala pentsatzen dut. Bai, nik uste dut gure inguruan batez be porrua eta igual asaloria asak, bai, nahiko Noiz hasten zai landaketan, klaro, honek, neguan jaten ditugu guk, baina hori prozesu luzeagoa izango dela pentsatzen dut, noiz hasten zai lanien eta noiz arte irauten dau, prozesu horrek. Bale, normalian, osea, neguan kasi ezin da lurrik landu, klimagatik, orduan neguko produktu eixa danak, udan zihar prestau behar die. Udan nik uste dut normalen dala ekaina bukaera San Juan ostian, hastia negua prestatzen, eta gutxi gora behera, abuztu bukaerara arte. Hor, bi eta erdixan edo gutxi gora behera 6 hilabetetako hortua prestatzen da. Pentsatzen dut orduan neguak eragina izango dauela be bai hortuan, ez? Ez, esango dut, landaketako igual zaila hau izango da, ez? Bai, neguan, neguko lana handixenak izaten da igual gehiago, jasotzea eta ez lurra prestatzea baizik eta udan prestautako dana eta udan ipinitxako barazki guztiak uzta hori batzia. Barazki honek zerbait berezixea badakoi neguan, jatiarren edo, ez dakit, a ber, hotza, danak be, hotzak beste batzu baino gehiago, aguantauko dauen, ez dakit. Hau, nik uste dut baietz hori da, osea, dare egin da klima hotz hau batera eta eguraldi hotz hau batera, ilun hau batera, hesi hau batera egokitutako barazkiak esaten die. Danak baina ezaugarri komun bat badakoi, ekologikoa diala, horreri garrantzia handia emoten zatzu, zegoen, ez? Hori da, hori da. Gu orain dala 10 urte hasi ginen hemen, lanian, da, bueno, hasieratik, argi eduki ginoan, ekologikoan aldeko apustua eta bueno, hasieratik, eredu hortan, hasi ginen. Bueno, negutegi barruan bai, ikusten dugu, barazki pilatxoa gotzuela, negutegi kanpoan be, zerbait badakotzu da, ez? Bai, hala da. Bai. Joango gara ikustera eta irakutsiko duzu ia zer dagotzuen, ze barazki dagotzuen negutegi kanpoan. Bueno, Jon, negutegitik urten gara, kanpora urten gara, aire librera, eta hemen ikusten du, hemen, produktuak landatzen duzuela, barazkixa landatzen dituzuela zer da, atzien dakoguna, kasu honetan neguko produktu hau? Momentu honetan porru saia daukagu hemen, kanpoan dauzkogun barazkixak eta kanpoan mantentzen dituguna neguan die, negua, ondo pasatzen da dituzten produktuak, osea, barruan igual pixkat delikadoa sartzen ditugu, eta kanpoan, porrua da neguko izarra eta hau porru saia. Eta neguko hotz horreik honek, hobeto mantenketan dago, ez? Hori da, hori da. Berezitasunik badakoi, porru honek neguan. Bueno, landaketan, negurako landaketan dian Bai. porruak. Bueno, gu porruak igual sasoi batzutan eduki ahal daben arazoa da, ba, lurra oso bustitxa dagoenean eta etaratzean apurtzekua. Eta horregatik gure kliman eta batez ere Bizkaia eta Gipuzkoan porrua sartzen dugu modu batera, nun hori ez gertatzeko eta sartzen du porrua okertuta. Orduan, normalian bertako porrua porru oker bat moduan izaten da. Ikusterik badaku, Bai, ateratzen bai. duzun porru batekin? Bai. Hori da. Holako txe formi ukitzen Ikusi da. ege hor okertuta Hori da, dauela, ezta? Eta hori da batez be errazteko etaratze hori. Bai. Horrek desberdinketan dau, bueno, desberdindu baino, ohiku haua da ikustia, gure lurretan Hori da, holako bai. porruak, Beste leku batzutan beste modu baten sartzen da, bueno, bertara egokituta, ez? Bueno, apur bat, komentatu duzu, ez? Neguan batzutan, lurra bustia egoten dala, Bai. temperatura o klima dala eta baina zela eragin dau azken, urte honetan, ondan klima aldaketa horrek izango, uda apurtxo bat luzatu egiten dala, udazkena ez dala hain hotza izaten, udakin parekotasun gehiago egiten dauela neguakin baino, eta horrek eraginik izaten dau, hortuan zuek, landaketa, prozesu hortan edo? Bai, alde batetik, bueno, nik uste dut pixka luzatu indozkula landatze epe hori, bai, lehen igual abuztu bukaerarako negu dana egon bia zan, preparauta o sartuta, eta orain igual pixkat luzatu leike hori, ez, iraila erdira arte edo. Bestalde, udako produktua be luzatu indie, ba, igual tomatia batzen dugu, ba, pixka beranduago arte edo, ba, temperaturak eta Bai, hortara ahalbidetzen aurketan dabelako. Eta gero bai igual azken urtietan eduki duguna da, ez dakit zuzenian klima aldaketakin zer daukan edo, baina igual izurritien gorakada bat. Ba, hasi porruan eulixa, intxaurrondotan be agertu dan, Bai, gero ez da bai. gutxi batzen dira, ez? Hori da, Intxaurrak be bai. bai, Eta bai. hori dana, bueno, ez dakit, ja, ber, dakitzuen, ala dan zeuen, uste bat, ez? Klima aldaketak eragindako. Bai, seguraski eraginen bat edukiko zeban. Ba, mundu global honek be bai, izurritiak alde batetik bestera mugitzen die, ba, pertsonak eta merkantzia bezala, baina imaginatzot klima aldaketa horrek be eragiten dabela, ez? Desoreka bat sortzen da momentuan, beti be errezagoa da. Bueno, esan du, ja negua bertan dau, negua jaiteko dau, noiz hasiko zai, noiz akaboko duzue bai, produktu honek batzen? Bale, neguko produktua normalian, bukatzen da, landare hauek egoten dien neguan geldik, eta udaberrixan egunak luzatzen hastian da temperatura igotzen hastian, loratara jotzeko joeria dauke. Orduan, batu bia die loratara jun aurretik. Ba, bai porruak, bai asak, bai azalorak, bai brokoli, Bruselas hauie danak, ba, normalian otsaila martxoa ingururako batuta egoten die. Eta nun, edukiko ditugu eskuragarri? Ba, bueno, gu, zapaturo egoten ga Bergako azokan, eguaztenetan be bai, kontsumo talde ezberdin dauzko, Arrasaten, Osintxun, Bergaran, Eibarren be bai, eta bueno, gero ere inda jandendetan be, bai, partega. Oso ondo, Jon, ba, mila esker, zeuen negutegi eta kanpoko hortu hau erakustearren eta azalketiarren apurtxo bat, negua ze berezitasun dakon, ez? Bai hortuan, landaketan dian barazkian. Eskerrik asko. Oso ondo, zuei.